nire ikusten abaska gara. Erosi konsumareko aldizkariaren artikulu bat irakurri du eta interesgarria iruditu zitzaigun. Zuei kontatzea erabaki du bakoitza bere zatia agurtu du eta denon artean prestatu dugu zuei kontatzeko. Artikulua hau da, salda, krema eta murea izeneko artikulua da. Salda gure gorputzari berez ematen dugu, baina denak ez dute elikadura bera. Krema, salda, gure ura, gaz mineralak daukat. Ez neki horiek kontratzen gaitu, baina minerale horrek oztopatu egiten gaitu. Krema kargatzeko produktu elikagaienak dira. Zuntza eta uraz bete, eta uraz ematen dugu. Elikagai zanotuta daude. Menu batean sartuko, menu horren elikagaiak proteinak beteta egon behar da. Krema proteina gutxi dituztelako. Hainbat vegetal daude, azta, lekak, espinakak, eta abar. Berdurak erraz digeritzen dira, eta kremekin eta zenekin erabila dugu beste plater batzuk egiteko. Barazkia kremak egiteko balio dute, eta purea eta verdura krema oso da zengariak dira. Hau esan da gure artikuluaren laburpena.